beko zuen tximitz, ez egiten ezan, kate bat protezan, Laratzu, horixe bai. Bai. Eta han itxezan, lapikoan eskitxezan. Han edo zantzian, espada eskitxeko zerik, trebela bat ibili, trebeli gani. Eta trebelea zer izeten zan ba? Trebeli izeten zan, aro bat, azpiko alderritxik irukadera duzuen inpalmente, eta azta bat agarretako. Trebeli. Eta zer izeten zan, lapikoak eta ganen imitzeko? Ganen imitzeko, bai. Izeten zan, hori. Bai. Eta gero tezin bateko zuen parrilla, bai. Bai, parrillea. Edo urdia frigiri buruzu. Sardine zarrak. Edo taloa proberotu buruzu, horretak buruzetan. Bai. Hori ustetan. Eta taloa bero, talagurine. Bai, talagurine. Talagurine, txapapi bete hasta bategaz. Eta gero taloa ez dut taloa. Taloa bat esan, beste hor bat bilibile, hasta bategaz. Aztien bilego, aztien berari atarakoa. Bai. Horrek ustetan. Eta gero beko zuegaz bere tenazak eta bere erabiten ziren, ez da? Ba, tenazak da, bai. Euskoa gero bizizana lagunte gonoso zueri. Eta tenazak azureko zetarako izeten ziren? Tenazak prasia da, nesagurek eurrak duteko. Zamarrak da, errebari. Bai.